Baserri. Bai, ni uste hori Ziabogan lana izan dela, Ziabogako lanan ondorioa, ikusi dugu hor Ziabogara lehenengo kaletikan Pedreña nola sartu den baga baten gainean, Bermeokoak hirugarren kale horretatik hori ez dute hartu, Ziabogara lehenago iritsi dira, eta gero ia Ziabogan trabeskatuta zegoela beste baga bat hartu eta kalte egin dio hirugarren kaletik Urdaibairi. Ziaboga zabaltxioa eman du, etorren ondorio, nik uste dute Pedreñak lortu ditula segundo pare hori eta eusten ari dira guain hirugarren luzean, ez? Hemen berriz ere aztertuko dugu maniobra, lan erditan eginiko maniobra hori, eta datu bat aipagarria da, Tiranek 10-0 markatu du eta txanda honetako motelenak Zarautzek 9-43, alata guztiz ere, txanda honetako azkenak, etxeko traineruak enbatak 10 segundotan hobetu du aurreko txandan Tiranek eginikoa. Ikusten da txanda batetik bestera maila aldaketa garbia dagoela Baserri. Bai, maila aldaketa eta nik uste pixka bat lau taldeak hor inguruan ibiltze horrek ere leia eta denborak hobetzeko alegina egiten dula. Horre ikusten da Pedreña Urdaibai Pedreña borroka horretan, eta bestaldetik lehenengo luze hori lauak ere neko parean jundira, eta orain Kaiku Zarautzen arteko leia horrek talde guztiari gauz bategatiko besteagatik muitu hasi egiten dio, eta denborak onak egiteko aukera, ez? Kalisto Presmanes. Une batez Kaikutarren irudi hauekin eta zuretzat hitza protagonista batekin, Juan. Bai, gurekin da Kalisto Presmanes, Pedreñako presidentea. Buenas tardes, Kalisto. Parecéis el pulidor del Golfo de Vizcaya. Sí, a ver si ahora ya cogemos un poquitín el punto, ahora que llega la Concha, que es nuestro objetivo. Lo primero entrar, ¿no? Y luego a ver si podemos hacer algo. Se os están escapando las banderas y los títulos en el último largo. Ya no es solamente la Liga San Miguel, lo que acaba de pasar en el Campeonato de España la semana pasada. Me imagino que han estado satisfechos, ¿verdad?, por el rendimiento del equipo. Sí, muy contentos y muy orgullosos del trabajo que han hecho toda la plantilla. O sea, pensábamos que íbamos a mejorar después de haber tenido un pequeño bache. Y bueno, ya así ha sido, ¿no? Ha sido una pena que a última hora, pero bueno, las fuerzas ya nos fallaron. Y bueno, y ganó el más fuerte, que fue Kaiku, y felicitarle nada más. ¿Cuándo caerá una bandera esta temporada? ¿Puede ser hoy? A ver, queremos, o sea, venimos con mucha ilusión, y a ver si puede ser hoy, pues mejor, ¿no? Pero bueno, la cosa es que estemos un poquitín al nivel que esperábamos al principio, y bueno, y si cae alguna bandera, pues mejor, ¿no? Mucha suerte. Vale, gracias. Kalisto Presmanes, Pedreñakoen presidentea, posik, egia zan, tripulazio polita dute demoraldi honetan, eta hortxe dira hurbil garaipenetatik gertu. Orain ere estropada ona egiten ari dira, 5 segundo Urdaibairi, 12 Kaikuri, 18 Zarautzi, eta argi dago zein den Ollarren txandari begira, Orezko txandari begira erreferentzia markatu nahi duena. Marina de Cudello trainerua oso txukun ari da, eta hementxe ditugu Borja Gomezen agindutara. Sei segundoko tarte orain, bi traineru, Kaiku 12, Zarautze 19. Hirugarren luze honetan Brankaz Baserri zuloak haunditzen ari dira. Batetik nekeare hor dago, bi luze hor leia estuan, borroka estuan egitea horrek gero ondorioak pasa egiten ditu taldeari, eta alderantzi Pedreña eusten ari da, Urdaibaire hor dago, eta ikusten da txanda hau parekatuta dagoela binaka, Pedreña Urdaibai, eta bestaldetik leia pixka bat Kaiku Zarautz, baina Zarautz... Brankaz Kaiku joan eginda, Arte handia orain 13 segundora Kaiku, Zarautz 21, eta orain sufrimenduen garaia da atzekoentzat. Aurretik Pedreña txukun 7 segundo Bermeokoen. Eta zelkapenean gogoratu, 5. dugula Pedreña 72 punturekin, Urdaibaik 79 ditu, eta Orezko txandako azkenak hori jok 75. Erne beraz, gaur lantxukuna egin beharrean dira oriotarrak, Pedreña bestela hortxe dute eta ate joka launenetan sartzeko asmoarekin. Gogoratu gainera biharko txandak gaurko denboren arabera antolatuko direla, ez zailkapen nagusiaren arabera. Salbu espena hementxe du San Miguel Ligak Zarautzen. Pedreñarentzat 15-0-5, hor nahazketa dago, baina argi ikusi duzu aurretik zein joan den.
eta errenta polita dute gainera. Atzerago Kaiku 12 segundora. Eta hemen dator orain Zarautz. Orantxe Zarauztarrentzat 15 eta 31 segunduko atzerapenarekin. Hor dira Zarauztarrak, Ike López Asturiarrak prestatutako kuadrilla. Maniobran 15-0 Pedreñarentzat, 15 eta 12 Urdaibairentzat. Kaikurentzat 15 minutu eta 17 segundo. Eta 15 minutu terdi Zarauztarrentzat. Zarautzek tirani 8 segundo. Hirugarren maniobran postu hori behintzat 8. postu hori mantentzeko moduan dira. Eta bigarren txandan aritzeko moduan etxeko arraunlariak Zarauztarrak baserri. Bai, etxean arraun egiteak poz ematen du eta askotan urduritasunare bai, ez? Eta horren ondorio etxean egite horrek ia urduritasun berbenaino gehiago sartzen da, zalean aurrean lantxukun egin nahi horretan, eta gehiengoetan aldenatzizko ateratzen da, ez? Eta hemen txando honetan hori gertatzen ari zaio etxeko taldeari Zarautzei, ez? Ia minutu erdi galduta Pedreñarekiko, eta bestaldetik Pedreña pixka bat diferentziak haunditzen eta azken luze hau, azken luze honetan eta txandau irabasteko aukera hundiakin, ez? Maniobra ostean dotore ari da Pedreña, 8 segundo Urdaibairi, postuak erabat finkatuta ditugu, hortxe da Bermeokoen Ziaboga, eta Bermeokoentzat gaur Kaikuri aurrea hartzea izango da momentu honetako helburua. Tartea hor dago, 7 segundo. Pedreña joan da, 10 segunduko abantailo dute orain Kantabriarrek, baserri. Bai, ikusi dugu estropada guzian zehar parekotasun handia zegoela, baina behin talde bat bestearekiko alde egiten hasten denean, hortik aurrea segundoak poliki erori egiten dira eta hori gertatzen ari da, ez? Pedreña poliki aurrera doa eta dagoeneko ikusirik 10-11 segundoen diferentzia badaukala, tartea badaukala. Ja nik uste dute txanda honeri begira baino jokatzear dagoen beste txandari begira direla lehenengo kale horretatik Pedreñakoak, ez? Eta pixka bat alik eta denbora honen eginez, haize boladak ere orain alde ditu, bagatxo bat edo beste hartu, eta beste txandako 3. 4. hoien aurretik sartzeko alegin horretan. Josu Zabalando, Urdaibaiko presidentea da gurekin. Josu, arratsaldeon. Hazienda aulari zorriak ugaritzen zaizkio eta zueri ere antzera. Aurten gauzak ondo ez, eta gero Zulaika aste osoan entrenatu gabe, Karrion ingresatuta, Polo ere gaixorik, 3 arraunlarirekin zalantza edo gaixotasunak eta barrak, zer dau? Bueno, bolan, txuk izan zu moduen, holan da, azte guztizen, ezin izan alkarrekin danak entrenau. Egun baten bez, txuk izan zuen 4 dauku gaixorik, batek, bik urten da begor, anterior azte guztien entrenabarik, bate egon da Bizkarrako lepoko minekin, azte guztien entrenamentan, beste egon da estarri eta panginekin, ero tratamentu, da bakizu, beti antibiotikoekin, eta beste bat etzien lotu da bai, anginekin beitea, eta daukagu Karrion ingresatuta, eta gripe edo ez dakigu gripea hori famosu dan, ez dakigu, baina ingresatuta dago ospitzalean. Iaz dena alde, dena poparean eta primeran, aurten berriz olatuaren kontra, hasieratik saiatu zarete aldatzen ez dakit honezkeroia etxipen ere zote den pixken bate nauzitzen ari buruan, mutilen buruetan edo? Bai, Holanda, eurek nik ez dakit entrenamentu getzen da olegin ondo entrenatzeko, moralekin, euretin ondo dauzela, nik usten da putzuet, normala da, horre reperkusinok eme dutzu, ikusten duzu, zuk izan zu moduen, danak gauzean egusten duzku txarto, 4 makalik, ezin entrenatu. Bentsat, argi dau, ligan ez dakau zer eginik, bai bentsat, kontzalako itxuraren amoten dugu eta emitik lotzen den bandera pare bat irabazten dugun. Ederki. Garesti daude, oso garesti banderak. Hemen dator bigarren txanda honetan Zarauzko ikurriñaren lehi jardunaldian erakustaldia handia ematen Pedreña. Hau estropada Kantabriarrek egin dutena. Orantxe azken txampan, bai, amaitu dute. 19 eta 47 denbora Kantabriarrentza. Hor da orain Urdaibai. 10 segundo gehiago behar izan dituzte Bermeokoek. 19 eta 47. Hor dira Zurinagaren mutilak. Orantxe amaitu dute Kaikutarrek. 20 segundoko atzerapenarekin. 20-0 Kaikurentzat.
eta Zarautze 0 kalera etorrita hementxe dator. Zalen txalo artean enbatako gizonak orain Ostolatzaren agindutara 38 segundoko atzerapenarekin amaitu.